jasandako tortura adierazten guzti guztiak senda bidean jartzeko, behin eta berriz mintzen gaituztelako, eragin ziguten oinazea bere gordintasun osoan berriro ere bizituz. Batzuek, impunitatearen jabe izanik, ez dutelako eragindako torturen gorazarrea egiteko inolako arazorik ikusten, eta besteek, tortura sistematikoki erabili eta zigorgabetasuna bermatzeko beraien konplizitatea ezinbesteko izan zirenek isildu egiten dutelako. Iraindu egin gintuzten eta humiliatu, mespretsatu eta gutxietsi, ukitu eta ito, jo eta bortxatu, tartean hainbati eriotza bera eragiteraino. Beraz, zer nolako eskubidea eta sinesgarritasuna dute elkarbizitzaren izenean, torturaren errealitate ilun eta lasgarria isilpean mantendu nahi dutenek? Zer nolako autoritatea isilpean mantentzea gutxi eta torturak eragin izan dituzten polizia indarrez berdinak saritzen dituztenean?